Zure haban aurkituko dituzun hitz eta esamolde batzuk. Eguneroko bizitzako jarduerak. Gure egunerokoan independenteagoak izateko eta gure ingurunera egokitzeko egin ohi ditugun zereginak dira. Kasurako gure burua zaintzea, janztea, dutxatzea, erosketak egitea, medikazioa hartzea eta bar. Autonomia pertsonala edo erabakiak hartzeko gaitasuna. Pertsona batek gaitasuna izatea ulertzeko nolakoa den tratamendu mediko, medikazio edo ebakuntza bat, bai eta zer ondorio on eta txar izaten aldituen ere. Tratamendu eta medikazio hori ez hartzea eta ez operatzea erabakitzeko gaitasuna ere bada. Erabakiak hartzeko prozesu hori modu autonomoan egiten da. Pertsonak badu gaitasunik orobat erabakitakoa jakinarazteko. Erosotasuna. Pertsona batek erosotasuna sentitzen du ongizatea sentitzen duelarik. Eri dagoen pertsona bakoitzarentzat erosotasuna ez da gauza bera. Adibidez, batentzat izan liteke gertatzen denari buruzko informazioa edukitzea eta informazio hori edukitzeak ez dakarkio ongizaterik beste bati, ordea. Horregatik, garrantzitsua da jakitea pertsona bakoitzari erosotasuna zerk sortzen edo kentzen dion. Zainketa aringarriak. Pertsona bat agintz eri dagoelarik eta eritasunak ez badu konponbiderik, zenbait zainketa aringarriak. Zainketa horiek balio dute pertsonak ahalik eta gutxien sufri dezan. Honako zainketa hauek izaten dira. Medikamentu bereziak ematea pertsonak minik izan ez dezan. Medikamentuak ematea pertsonak psikologikoki sufri ez dezan. Pertsona zaintzea ahalik eta hobekien egon dadin. Pertsona sedatzea. Sufrimendua oso gogorra denean eta pertsona oso egoera larrian dagoenean. Adibidez, ezin badu arnasa hartu edo min jasan ezinik badu. Horrelakoetan, pertsonari medikazioa ematen zaio konortea galdu dezan. Zainketa aringarriak 8/2011 foru legean azaltzen eta arautzen dira. Hitzeko prozesuan pertsonaren duintasunari dagozkion eskubidei eta bermei buruzko foru legea. Dementzia. Dementzia ez da eritasun bat, baina bai ageri dela eritasun anitzetan, Alzheimerrean adibidez. Era anitzetako sintomak dira eta zerikusia dute memoria murriztapenarekin, pentsatzeko zein erabakiak hartzeko arazoekin eta bestelakoekin. Dementziak anitz mugatzen du egunerokoaren zereginak egitea. Eritasun larria eta sendaezina. Osasun fisikoan edo psikikoan sufrimendu jasanezina eragiten duen eritasuna da. Sendatuko ez den eritasuna da. Egunez egun okerrera eginen du, eta deusek ere ezin du aski arindu ura pairatzen duen pertsona. Buru argitasun egoera. Pertsona baten egoera zeinean pentsatzen, ulertzen, solas egiten eta bere burua adierazten ahal duen. Kontzientzia minimoko egoera. Kontzientzia minimoko egoeran dauden pertsonak ez daude guztiz inkontziente. Zenbait estimuluri erantzuten dietelako. Adibidez, beste pertsona batzuekin kontaktua izaten ahal dute. Batzuetan balitekelako
begiak zabalik izatea. Erabateko laguntza behar dute. Garrantzitsua da elikadura ona izatea eta mugitzerik izanen ez dutenez eragotzi behar da ultzeren eta larruazaleko zaurien tankerako arazoak izatea. Egoera vegetatiboa. Egoera vegetatiboan dauden pertsonek begiak irekitzen ahal dituzte, baina ezin dute ez solas egin ez pentsatu. Egoera horretan pertsona inkontziente dago. Ez du, ez bere buruaren, ez inguruan duenaren kontzientziarik. Koman egotea. Koman dagoen pertsona bizirik dago, baina ezin da ez mugitu, ez solastu. Hau da, ezin dio erantzun inguruan duenari. Pertsona inkontziente dago. Erreflexu automatiko batzuk baino ez ditu. Adibidez, hanketan. Koman dagoen pertsonak ezin ditu begiak ireki. Bizitzaren bukaerako aldia. Heriotzaren aurreko bizitzaren aldia da. Aldi honetan pertsona hasten da bizi funtzioak galtzen, hala nola elikatzea eta harremanak izatea. Aldi horretan, eri dauden pertsonek sentitzen ahal dute, eta hunkitzen ahal dira, eri ez dauden gainerako pertsonek bezala. Eutanasia. Eutanasia da hil nahi duten pertsonek jasotzen duten laguntza. Horretarako, baina eutanasiaren legean idatzitako betekizunak bete behar dituzte. Hiltzeko laguntza hori sendagai bat da. Eutanasiari buruzko martxoaren 24ko 3/2021 lege organikoari esker egiten ahal da hori. Independentzia funtzionala. Pertsona batek eguneroko bizitzako jarduerak bere kontura egiten ahal dituenean, adibidez, bere burua zaintzea, jana prestatzea, etxeko lanak egitea, medikazioa hartzea eta dirua erabiltzea besteak beste. Pairamen larria, kronikoa eta eragozlea. Egoera honetan dagoen pertsona bat dituen mugengatik ezin da bere kontura moldatu. Ezin da autonomoa izan eta ezin ditu egunerokoaren zereginak gauzatu. Gainera, mugak ere baditu mintzatzeko eta gainerakoekin harremanak izateko. Muga horiek sufrimendu fisikoa eta psikologikoa sortzen diote, eta pertsonak ezin du berau jasan. Muga horiek ez dira seguruenik desagertuko eta okerrera eginen dute. Pertsona horiek maiz babes teknologikoko produktuak behar izaten dituzte bizitzeko. Kasurako arnasten laguntzeko makina bat. Ordezkaria. Pertsona hau solastatzen da osasunaren arloko langileekin. Hain zuzen ere, aba egin duenak mintzatzerik ez duenean. Pertsona honek egiaztatuko du bete egiten dela pertsonak aban idatzitakoa. Ordezkaria 18 urtetik goitikoa izan behar da eta desgaitu gabekoa. Desgaituta ez egoteak esan nahi du pertsonak ulertzen duela aba egin duen pertsonaren osasunaren gaineko erabakien garrantzia, baita horiek zer ondorio dituzten ere. Gogoeta prozesua. Pentsaera honek aukera ematen digu gai batzuen gainean zer pentsatzen dugun jabetzeko. Eta pentsaera horiek berrikusteko. Aukera ematen digu oro bat nola jokatzen dugun eta bizitzan zer balio ditugun pentsatzeko. Esate baterako,
zure aba egiteko. Gogoeta prozesua egin behar duzu zure bizitzaren bukaeran nolako arretan nahi duzun aztertzeko. Bizi pronostiko mugatua. Egoera honetan pertsona batek eritasun bat edo batzuk ditu eta hartutako tratamenduek ez dute izan espero zen efektua. Eritasunaren bilakaera ez da ona eta eritasun horrexek hilen du pertsona azkenean. Sedazio sakona. Pertsonaren sufrimendua oso handia denean eta oso egoera larrian dagoenean, adibidez, pertsonak ezin du arnastu eta min jasaezina du. Pertsona horri medikazioa ematen zaio, egoera inkontzientean sar dadin. Horrela ez du sufrituko bizitzaren bukaerako aldian. Egoera itzulezina edo sendaezina. Pertsona batek eritasun aldi luzean duenean, egunez egun okerrera egiten duenean eta gero eta larriagoa denean, egoera horren ondorioz okerrera egiten du pertsonaren egoerak, eta sendatuko denik ez da espero. Profesional mediko batek baloratu du eritasun edo egoera hori. Bizi euskarriko teknikak. Osasuneko teknika hauek balio dute pertsona baten bizi funtzio bat arnasketa kasurako mantendu, aldatu eta hobetzeko. Teknika hauei esker pertsonaren bizia luzatu egiten da. Teknika hauek batzuetan balio dute pertsona bat sendatzen laguntzeko. Beste batzuetan bizitza luzatu baino ez dute egiten, baina pertsona sendatu gabe. Bizi balioak. Pertsona batek bere oraingo eta etorkizuneko bizitza nolakoa izatea nahi duen, alegia horren gainean zer sinetsi edo pentsatzen duen. Bizi balioek kontuan hartzen dute pertsona bakoitzak zer erabakitzen duen, eri dagoenean edo hil behar denean, jaso nahi duen arretaren gainean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.